Maeltron. Jaungoikoak izadian dituen bideak, eta orobat probidentzian dituenak, ez dira gure bideak bezalakoak. Era berean, ezin parekatu dira inola ere gure sorkariak eta haren eginen zabaltasun, sakontasun eta ulergaiztasuna, Demokritoren putzua baino handiagoa baita haiek beren baitan duten sakona. Josep Blanville. Iritsiak ginen arkaitz handienaren gailurrera. Zenbait minutu zitzik egin ezinik geratu zen agurea, hain zegoen leher eginda. Aspaldi gabe esan zuen azkenean, nire seme gazteenak bezain ongi gidatuko zintudan bide honetatik. Baina, orain 3 bat urte, gauza bat gertatu zitzaidan kristau bati sekula gertatu ez zaiona, edo, gertatu bazaio, ez da kontatzeko bizirik atera. Eta orduan pairatu nituen izu laborrizko 6 orduek txiki eginda utzi zizkidaten gorputzarimak. Oso gizontza harra naizela pentsatuko duzu, baina ez da hala. Egun bat nahikoa izan zen hile hauek beltz-beltzetik zurira aldatu, nire zangoak gahuldu eta nire nerbioak desegiteko, eta, orain, ahalegin txikienak ere dardarka jartzen nau, eta itzal batek ikaratzen nau. Ba al dakizu justu naizela gai labar txiki honetatik behera zorabiatu gabe begiratzeko. Labar txikia? Zeinaren ertzean hain arduragabe etzan baitzen agurea atxeden hartzera non gorputzaren parterik handiena zintzilik geratzen baitzitzaion, ukondoa zuelarik, muturreko ertz irristakorrean ipinita, erortzea eragozten zion gauza bakarra labar txiki, ura, arkaiz beltz distiratsuzko amildegi babesgabea, 15 edo 16 bat oingora altxatzen zen azpian genuen arkaiz mordotik. Ezerk geninduen eramango ertz hartatik dozena erdi bati arda baino gutxiagora. Zinez diot, hain larritzen ninduen nire lagunaren posizio arriskutsuak, non lurrean luze etzan, inguruko sasiei heldu eta hala ere zerura begiratzen ere ezpai nintzen ausartzen. Eta aldi berean, alferrik saiatzen nintzen haizearen zakarrak mendiaren oinarriak berak ere arriskuan jarriko zituelako burutapena uxatzen. Denbora behar izan nuen eseri eta urrutira begiratzeko adina adore biltzeko. Atera burutik irudipen horiek esan zidan nire gidariak, aitatu dizudan pasadizo hori gertatu zen lekuaren bistariko berena izan dezazun ekarri zaitut eta ona. Eta leku hori aurrean duzula kontatu nahi dizut istorio osoa. Hemen jarraitu zuen agureak, ezaugarritzen zuen modu berezi hartan, hemen Norvegiako kostaldetik gertu gaude, 78 graduko latitudean, Nordlandgo probintzia handian. Eta Lofodengo barruti beldurgarrian. Gu gauden mendi gailurra uiel segenda, mendi lainotsua. Jarri tenteago. Heldu belarrari zorabioak jotzen bazaitu, horrelaxe. Ara begiratu, beheko eraztun lurrinezko hori baino arantzago, itsasora. Burua erdi joan da, so egin eta ozeano zabal-zabala ikusi nuen. Ura aintzegoen ilunan on Nubiako geografialariaren Mare Tenebrarumen kontakizun ura gogorarazi baitzidan. Gizakiaren irudimenak ezin asmatu du ura baino ikuspegi goibeletan egargarriagorik. Ikusmena iris zitekeen bezain urrun, munduaren esiak baliran, labar izugarri beltz eta irtenak ageri ziren eskuin eta ezker, lerroak eta lerroak. Are goibelagoak egiten zituen olatuen aparrak bere gailur zuri beldurgarria labar harrien gainetik gora altxatzen zuenean, uluka eta horroka beti. Gu geunden amilburuaren pare-parean, itsas barnean 5 edo 6 milia arantzago, uharte txiki bat ikusten zen, itxura mortukoa. Edo, zehatzago mintzatuz, uhartearen kokagunea antzematen zen, inguratzen zuten olatu ikaragarriei esker. Lehorretik 2000 inguru gertuago, beste uharte bat ikusten zen, tamainaz txikiagoa, oso malkartsua eta idorra, tarteka arkaitz ilunez inguratua. Itsasoaren itxurak, urrutieneko uhartearen eta kostaldearen arteko puskan, bazuen zerbait oso bitxia. Naiz eta une horretan hain gogor jotzen zuen haizeak lehorraren aldera non itsas zabalean oso urruti ageri zen brigantin bat oihal handian bi herriza jarrita baizik ekaitzetik ezin babesturik baitzebilen, eta behin eta berriz desagertzen zen haren gila, guztiz urperaturik. Etzegoen ordea olatuen joan etorri ohikorik batere, aitzitik, itsasoak astinaldi labur, laster, haserreak jotzen zituen, norabide guztietan, bai haizearen aurrez aurre, bai beste edonola. Aparrik etzegoenia, ez pazen arkaitzen ondoan. Urrutieneko uharteari jarraitu zuen agureak, norvegiarrek bur deitzen diote. Erdian dagoena Moskoe da, eta Hanbaaren da iparralderantz 1000 batera dagoena. Urrutiago Islesen, Jotoln, Keildeln, Suarben eta Bukoln daude. Eta oraindik urrutiago Moskoe eta Burru arteen artean, Oteroln, Flimen, Sanflesen eta Estokoln. Horiek dira leku hauen izenak. Baina zergatik izendatu behar ote ziren,
Hori ez dakigu ez zuk eta ez nik. Entzuten alduzu ezer? Antzematen alduzu uretan aldaketarik? 11 minutu genera matzan Jelsegengo gailurrean. Lofodengo barnealdetik igo ginen, eta, hortaz, ez genuen itsasoa ikusiarik eta gailurrera iritsi eta gure aurrean lehertu zen arte. Agurea hizketan ari zela, gero eta ozenago bat entzuten zela konturatu nintzen, Ameriketako zelai batean bufalo talde handi batek egiten duenaren modukoa. Eta aldi berean sumatu nuen une hartako itsasegoera, itsasgizonek zakartua deritzaten hori zena, aldatzen hasi zela bat batean, eta ekialdera jotzen zuen itsaslasterra bihurtzen ari zela. Begira nengokiola ere, abiada izugarria ari zen hartzen. Unetik unera handitzen zen, indarragotzen. 5 minutu geroago, itsaso osoa, burreraino, amorru ezin gobernatuzkoan lehertzen zen. Baina Moskoe eta kostaldearen artean iristen zuen amorru hark bere gorena. Han, elkarren kontrako milaka kanaletan irekitzen eta bideratzen zen uren barren zabala, eta bat batean lehertzen zen, inarrosaldi eroetan, gora eta behera, irakinean, txistuka, zirimola erraldoi eta kontatu ezinezkoetan biraka, ekialderantz murgilduz, jauzika ezpazen zurrunbiloka, urak sekulan iristen ez duen lastertasunaz. Minutu batzuen buruan, beste aldaketa bat gertatu zen, ura ere erabatekoa. Itsasoaren gaina zerbait berdindu zen, eta zurrunbiloak, banaka-banaka, desagertu egin ziren, eta aldi berean aparrezko zerrenda harrigarriak sortu ziren lehen halakorik batere ikusten etzen lekuan. Aparrezko zerrenda haiek, azkenean, oso urrutira zabalduz, eta elkarri erantsita, desagertutako zurrunbiloen mugimendu birakari bera hartu zuten, zurrunbilo handiagoa osatzeko nonbait. Bat batean zurrunbilo handia guztiz bat batean bakandu egin zen, eta 1000 batetik gorako diametroa zuen zirkulu bat eratu zuen. Apardistiratsuzko eraztun zabal batek osatzen zuen zurrunbiloaren ertza. Baina haren tantarik etzen batere erortzen inbutu beldurgarriaren ahora, zeinaren barrenaldea, begiak iristen ziren lekuraino, urezko hormaleun, distiratsu eta beltz-beltza baitzen, ostertzari buruz 45 graduko angeluan makurtua, kulunka zalapartari ez abiada eroan biraka eta biraka zebilena, ahos beldurgarri bat, erdi garrasi, erdi horro, bidali zaizetara, Niagarako ur jauzi indartsuak berak ere, bere hiltzorian, zerura jaurtikitzen duena ez bezalakoa. Oinarrietaraino dardaratzen zen mendia, eta arkaitzek zabu egiten zuten. Buruz behera etzan nintzen, eta belar eskasei heldu nien arrunt larrituta. Hau esan nion azkenean agureari, hau maeltrongo zurrunbilo handia da inondik ere. Hala esaten zaio batzuetan esan zuen. Guk, norbegiarrok, Moskoe estron deitzen diogu, erdibideko Moskoeko uharteagatik. Zurrunbiloari buruz esaten zirenek eninduten inola ere prestatu ikusi berri nuenerako. Jonas Ramusen kontakizunak, horixe baita agian denetan xeheena, aztarnarik ere ez du ematen ez ikuskariaren handitasunaz, ez izugarriaz, ez behatzailean hasten duen berritasun kutsua saldagarriaz. Ez dakit ziur nondik ikusi ote zuen idazle hark zurrunbiloa, ez zein unetan. Baina ez Jelsegenen gailurretik, ez behinik behin ekaitzak jotzen zuenean. Badira hala ere deskribapen horretan, xehetasunei dagokienez, ona ekar daitezkeen pasarte batzuk, oso motelak badira ere ikuskariak eragiten duen zirrara adierazterakoan. Lofoden eta Moskoe bitartean, dio, 36 edo 40 besokoa da uraren sakona? Baina beste aldean, aldera, asko gutxitzen da sakontasun hori, hainbesteraino non itsasontzi bat ezin baita igaro, ez behintzat arkaitzetan apurtzeko arriskurik gabe, ez da eguraldi ona egiten duenean ere. Itsas gora denean, abailetan egiten du itsaslasterrak Lofoden eta Moskoe arteko bitartea. Ur jauzio zen eta beldurgarrienak nekez berdintzen ditu uraren itsasorako itzuliak. Zenbait legoa urrutira ere entzuten da zarata, eta zurrunbiloak edo osinak gain izaten dira zabalak eta sakonak, non itsasontziak, haren erakarmenaren barruan sartzen baldin badira, erremediorik gabe gertatzen baitira irentsiak eta ondoratuak, beheko arkaitzen kontra txiki-txiki egiteraino. Eta ura baretzen denean, gora igotzen dira ostera ere ontzien puskak. Baina itsasaldiaren aldaketaren unean bakarrik gertatzen dira soseguzko tarteak, eguraldi ona bada, eta ordu laurden bat baino ez dute irauten, itsasoa berriz ere harrotzen hasten baita pixkana. Itsaslasterra gogorrenean dagoenean, eta ekaiz batek kareagotzen badu lasterraren indarra, arriskutsua izaten da norbegiar 1000 bat baino barrurago sartzea. Txalupak,
Jateak eta itsasontziak eraman izan ditu lasterrak karen eraginpera iritsi baino lehen kontuz ez ibiltzeagatik. Era berean, noiznahi gertatzen da baleak ur lasterretik gertuegi iritsi, eta uraren bortiztasunak menderatzea. Eta halakoetan ezin esan dira nolako oihuak eta intziriak egiten dituzten, libratzeko egina alferrekoetan. Behin hartz bat harrapatu zuen itsaslasterrak Lofodendik Moskoera igeri joan nahian, behera eraman zuen, eta hartzak ikaragarrizko orroak egiten zituen, lehorrean ere entzuten zirenak. Izei eta pinu enborrak, itsaslasterrak urperatuta, erruz azaleratzen dira, baina txiki-txiki eginda denak, ezpalmordo baten gisara. Horrek argi adierazten du hondoa arkaiz zorrotzezkoa dela, eta zuhaitzak eta haien artean jirabiran ibiltzen direla. Itsaslaster hau itsasoaren gora beherek arautzen dute, alegia, 6 orduz behin izaten diren itsasgora eta itsasbeherek. 1645. Urtean, emakunde igandeko goizean hainbesteko zarataz eta indarrez jo zuen non kostaldeko etxeetako harriak berak ere lurrera erori baitziren. Uraren sakontasunari dagokionez, ezin ulertu nuen nola neur zitekeen zurrunbiloaren inguruan. 40 beso. Horiek Moskoeko zein Lofodengo kostaldetik gertuko kanalaren parte batzuei buruzkoak izango dira. Moskoe estromek erdian duen sakontasunak ezin neurtuzkoa izan behar du. Aski da jelsegengo arkaiz garaienetik ikusten den zurrunbiloaren osinari axaleko begiratu bat egitea hortaz jabetzeko. Beheko Flegeton ibai hartara gure gailurretik begiratuz, irribarre baino ezin egin izan nuen, gogoratu nuenean nolako xalotasunaz jasotzen dituen Jonas Ramus zintzoak, sineskaitzak direlakoan, balea eta hartzen pasadizoak. Izan ere, guztiz ageriko gauza iruditzen baitzitzaidan, erakarmen hilgarri horren eraginpean gertatuz gero, gaurko itsasontzi handiena ere luma bat urakanaren kontra bezain babesgabe legokeela, eta berehala desagertuko litzakeela oso-osorik. Fenomeno hau esplikatzeko ahaleginak eta batzuk, gogoan dut, aski egokiak iruditu zitzaizkidan irakurri nituenean, oso bestelakoak gertatzen zitzaizkidan amildegiaren gailurretik ikusita, eninduten asetzen. Onespen zabalena duen ideia da ezen zurrunbilo honek, eta orobat Feroe uhartea arteko beste 3 zurrunbilo txikiagoek, beste jatorririk ez dutela, itsasgoran eta itsasbeheran, gorakako eta beherakako olatuek karkaitz eta hondarrezko uharri baten kontra jotzen duten kolpea baino, zeren halako moduan geratzen da uraan itxita, non ur jauzi bat bezala erortzen baita. Hortaz, zenbat eta goragoa itsasaldia, orduan eta beherago joaten da ura bere erorian. Zurrunbilo edo ur zirimola bat da horren guztiaren emaitza, zeinaren xurgatze indar harrigarria, beste saio batzuei esker aski ondo ezagutzen baita. Horiexek dira Entziklopedia Britanikaren hitzak. Kircher eta beste zenbaiten aburuz, Maeltronen kanalaren erdian ba omen da osin bat lurrean sartu, eta beste nonbait, oso urrun, ateratzen dena. Irtetzen den lekuari dagokionez, Botniako golkoa aipatzen dute idazle gehienek. Iritzi horri lotu zitzaion berehala nire irudimena, berez funtsik gabea zen arren. Eta, nire gidariari aipatu niolarik, harrituta geratu nintzen entzun nionean esaten, nola, horixe bazen ere gai honi buruz norbegiarrek zuten ideia, berak ez zuen halakorik uste. Aurreko ideiari dagokionez, ez zuela ulertzen aitortu zuen. Eta horretan ados nengoen berarekin, zeren, paperean argia izanik ere, guztiz ulertu ezinezkoa bihurtzen baitzen, eta baita zentzugabea ere, osinaren trumoiaren pean. Ikusi duzu zurrunbiloa esan zidan agureak. Zatoz orain arkaitz honen atzera, eta babesean eseriko gara, hala motelagoa izango da eta itsasoaren orroa. Istorio bat kontatuko dizut, Moskoe estron horri buruz nik ere zer edo zer badakidala sines dezazun. Eseri nintzen agureak esan bezala, eta istorioa kontatzen hasi zen. Nik eta nire bi anaiek izan genuen behin belaontzi bat, goleta modura tresnatua, 70 bat tonakoa. Ontzi hartan ibiltzen ginen arrantzan Moskoeren atzealdeko uharteetan, burtik gertu. Itsasaldi arroa den guztietan izaten da arrantza ona, une egokietan, saiatzeko kemena izanez gero. Baina Lofodengo arrantzaleen artean, 60 bakarrik joaten ginen maiz uharteetara, esan dizudan bezala. Ohiko arrantzalekuak askoz ere urrutiago daude, hegoalderantz. Han noiznahi egin daiteke arrantzan, arrisku handirik gabe. Baina inguru honetan dauden aukerako lekuetan, arkaitzen artean, asko zarrain gehiago dago, eta ugariagoa da gainera. Eta hala, egun bakar batean harrapatzen genuen guk beste batzuek, halako ausardiarik gabe, aste betean ere bilduko eluketena. Izan ere, ausarkeria zen geurea,
lana egin ordez bizitza arriskatzen baikenuen, eta kemena hartzen kapital bakartzat. Hemendik 5.000 gorago dagoen badia txiki batean edukitzen genuen ontzia. Eta, eguraldi ona zenean, itsasaldien arteko 15 minutu ez baliatuz, Moskoe Strongo kanal nagusia gurutzatu eta Osina baino asko zarantzago, Oteroln edo Sanflesen inguruan geratzen ginen ainguratuta, antzurrunbiloak ezpaitira izaten beste lekuetan bezain bortitzak. Hantxe geratzen ginen, harik eta ia itsasaldi bitartea ailegatzen zen arte, eta orduan aingura jaso eta etxera abiatzen ginen. Ez ginen inoiz itsasoratzen joaterakoan naiz etortzerakoan alboko haizerik ezpagenuen bueltan ere faltako ez genuela ziur ezpaginen, eta gutxitan nahasten ginen horretan. 6 urtean, itsasoaren baretasuna zela eta, 2 bider geratu behar izan genuen gau osoa zaingura botata, barealdiak ezpaitira askotan gertatzen hemen. Behin kasik astebetez geratu behar izan genuen arrantzalekuan, goseak akabatzen, bertara ailegatu eta berehala altxatu zen haize eraso bat zela eta. Arriskua aintzen handia, non erokeria baitzen gurutzatzen astea. Orduko hartan, itsasoan barneratuko gintuen itsaslasterrak. Zeren zurrunbiloek jira eta jira ibili baikintuzten, eta halako indarraz, non azkenean aingura askatu, eta errestan eraman baikenuen. Baldin eta zeharka doazen itsaslaster ugarietako batean sartu ez pagina hemen da gaur, eta joan adabiar. Aresek eraman gintuen Flimengo babeslekuraino, eta han, jainkoari eskerrak, gelditu ahal izan ginen. Gure arrantzalekuan aurkitzen genituen arazoen 10 ere ezingo nizuke kontatu. Oso leku txarra da bertan egoteko, baita eguraldia ona denean ere. Baina beti moldatzen ginen Moskoe Stromen erronka istripurik gabe gainditzeko, naiz eta batzuetan bihotza ere estuturik izaten nuen, barealdia baino minutu bat lehenago edo geroago iristen ginenetan. Haizea batzuetan etzen izaten hasieran iruditu bezain indartsua, eta halakoetan nahi baino bide laburragoa egiten genuen, itsaslasterraren indarragatik ontzia gobernatu ezin da. Anaia zaharrenak bazuen 18 urteko seme bat, eta neuk ere banituen 2 mutil galantaskoak. Ederki lagunduko ziguten halakoetan, bai arraunean, bai arrantzan. Hala baina, geure buruak arriskatu bai, baina bihotzik ezkenuen gazteei arriskura joaten uzteko. Zeren, esan dizudanagatik ere, izugarrizko arriskua baitzen hangoa, eta gezurra litzateke besterik esatea. Egun batzuk falta dira kontatu behar dizudana gertatu zenetik 3 urte betetzeko. Uztailaren 10 zen, 18. urtean, munduaren parte honetako jendeak inoiz ahaztuko ez duen eguna, sekula zeruetatik etorri den urakan ikaragarrienak jo baitzuen. Baina goiz osoan, eta arratsaldean berandu arte, hego-mendebaldeko haize gozo leuna izan zen eta eguzkiak distiratsu argitzen zuen. Gure arteko itsasgizontza harrenak ere ez zuen iragarriko ondoren zetorrena. Eguerdiko ordubiak kaldera abiatu ginen 2 anaiak eta neu arteetara, eta arrain ederrez bete genuen berehala ontzia. Inoiz ikusi genuena baino arrain gehiago zegoen egun hartan, 3 esan genuen. Strongo parterik txarrena itsasaldien artean egiteko asmoa hartuta, 7 edo izango ziren nire erlojuan, aingura jaso eta etxerako bidea hartu genuenean, bai baikenekien 8etan izango zela itsasaldi bitartea. Istriborko haize ederra genuela itsasoratu ginen, eta puska batean bizi-bizi joan ginen, arriskua zakordatu ere gabe, ez baikenuen sumatzen arriskuaren arrastorik batere. Bat-batean, aurrez aurre jo gintuen jelsegendik zetorren haize bolada batek. Oso gauza bitxia zen sekula ez zitzaigun halakorik gertatu, eta larritzen hasi nintzen, zergatik ondo jakin gabe ere. Ontzia haize kontra jarri genuen, baina, bareguneak zirela eta, ahaleginak eginda ere ezin genuen aurrera egin. Ainguratuta egondako lekura itzultzea proposatzekotan nintzela, txopara begiratu, eta abiada txundigarria zaltxatzen zen odei kobre kolore bitxi batek estalia ikusi genuen ostertza. Bitarte horretan, desagertu egintzen bultzatzen gintuen haizea, eta bare-bare geratu ginen, batera eta bestera kulunkan. Egoera horrek, nolanahi ere, ez zuen askorik iraun, ez behintzat hartan pentsatzeko beta izateko. Minutu bat pasa baino lehen, gainean genuen ekaitza. 2 minutu joan ez, eta zerua osorik zegoen estalia. Eta horrekin, eta itsasoaren aparrarekin, hainbeste ilundu zuen, non ontzikoek elkar ikusi ere ez baikenuen egiten. Alferrik da orduan jo zuena bezalako urakan bat deskribatzen saiatzea. Norvegiako itsasgizontza harrenak ere ez du sekulan halakorik ikusi. Haizeak karrapatu baino lehen edatu genituen bela guztiak. Baina, aurreneko erasoaldian,
Han joan ziren zerratu balituzte bezala gure bi mastak itsasora. Eta masta nagusiak berekin eraman zuen gure anaia gazteena, hari lotu baitzitzaion seguruago egotearren. Uretan ipini den lumarik arinena zen gure ontzia. Gaina erabat itxia zeukan. Ataka bat besterik etzegoen brankaren aldean, eta ura ondo isten genuen beti estroma gurutzatu behar genuenetan, itsaso arroaren kontra babesteko. Horregatik izan ez paliz berehala ondoratuko ginen, zeren zenbait minutu zurpean egon baikinen osorik. Ezin esan dut anaia zaharrena nola libratu zen itotzetik, ikusteko betarik ere ez bainuen izan. Niri dagokidanez, trinketa askatu bezain laster, luze etzan nintzen ontzian, brankako karel estuaren kontra oinak ipini, eta, eskuekin, masta nagusiaren oinarritik gertu zegoen burdinazko uztai bati heldu nion. Sen hutsez jokatu nuen horixe zen ordea egin nezakeen gauzariko berena, pentsatzeko ere ikaratu egia nengoen eta. Zenbait minutuz, esan dudan bezala, erabat urperatuta egon ginen, eta denbora horretan guztian arnasari eutsi nion, uztaiari helduta. Gehiago ezin iraun izan nuenean, eskuak askatu gabe, belauniko jarri nintzen, eta, hala, burua atera ahal izan nuen. Une hartan gure ontzitxoak kastindu bat egin zuen, zakur batek uretatik ateratzean egiten duen bezalako xea, itsasoa zapur bat libratzeko. Ahaleginean ari nintzen gaineratu zitzaidan sorgortasuna gainditu nahian, nire onera etorri eta zer egin pentsatzeko, eta hartan norbaitek besotik heltzen ninduela sentitu nuen. Anaia zaharrena zen, eta bihotzak pozez jauzi egin zidan, etxita bainengoen itsasoan zela? Baina hurrengo unean izu laborri bihurtu zen pozura, zeren ahoa nire belarrian ipini, eta, garrasika, hitz hau esan baitzidan. Mosko estron. Sekula inork ez du jakingo nolako zirrara sentitu nituen une hartan. Burutik oinetara hasi nintzen dardarka, sukarraldi gogor batek jota bezala. Ondo asko ezagutzen nuen hitzaren esanahia. Banekien zer adierazi nahi zidan anaiak. Une hartan bultzatzen gintuen haizearekin, zuzenean gindoazen estrongo zurrunbilora, eta ezerk ezin gintuen salbatu. Konturatuko zinenez, estrongo kanala gurutzatuz zurrunbiloa baino askoz gorago joaten ginen beti, baita eguraldi bareenarekin ere, eta zain geratzen ginen gero, kontuz eta harretaz, barealdia noiz iritsiko. Baina orduko hartan zuzen gindoazen zurrunbilora. Noiz eta ura bezalako urakan batek jotzen zuenean. Seguru aski, pentsatu nuen, lasaialdiaren unean iritsiko gara ara. Eta horrekin izan dezakegu itxaropenik. Baina hurrengo unean neure burua madarikatu nuen, itxaropenean pentsatzeko bezain ergela izateagatik. Bai bainekien, ondo asko gainera, galduak ginela, baita itsasontzi 10 aldiz handiago batean egon bagina ere. Joana zen ordurako ekaitzaren lehen erauntzia, edo behar bada ekaitzaren aurretik gindoa zelako ezkenuen hainbeste sentitu. Nolanahi ere, lau eta apartxu eduki zuen haizeak kasieran itsasoa, baina gero mendi eskergetan hasi zen altxatzen. Zeruan ere aldaketa bitxi bat gertatu zen. Oraindik belbeltza zegoen, baina, guztiz bat batean, oskarbi agertu zen gure gainean, sekulan ezagutu dudan zerurik argiena, urdin kolore bizi-bizikoa, eta hantxe ageri zen ilargi betea, ikusi gabean nintzen bezalako distiraz. Zehaztasunik handiena argitzen zuen gure inguru guztia. Baina, jainkoa, ura ikuskaria argitzen zuena, anaiarekin hitz egiten ahalegindu nintzen. Baina, ezin ulertu nuen modu batez, hainbesteraino handitu zen burrunba non ezpaitzidan hitzik aditzen, belarrira ikaragarrizko garrasiak eginagatik ere. Halako batean buruari eragin zion, heriotza bezain zurbil, eta az bat luzatu zuen, esateko bezala. Entzun. Hasieran ezin nuen ulertu zer esan nahi zidan, baina ideia gaizto bat bururatu zitzaidan segituan. Erloilua atera nuen sakelatik. Ez zebilen. Ilargiaren argitan erreparatu nuen, negar malkoetan lehertu nintzen, eta itsasora bota nuen. 7 geratua zen. Pasea zen barealdia, eta furia bete-betean zegoen estrongo zurrunbiloa. Itsasontzi bat ondo egina denean, ondo tresnatua badago, eta zama handirik ez badu, haizeak bultzatzen du ekaiz gogorra denean, eta olatuak ontziaren azpitik irristatzen direla ematen du beti. Oso gauza bitxia iruditzen zaio hori lehorrekoari. Zamalkatzea esaten zaio horri itsasoko hizkeran. Kontua da ordu arte oso ondo joan ginela olatuen gainean, zamalkatuz. Baina une hartan ur puska erraldoi batek hartu gintuen beheko txopatik, eta berarekin eraman gintuen gora egin zuenean, gora eta gora, zeruraino igoko bagina bezala.
Olatuak hain handiak izan zitezkeenik ez zitzaidan burutik pasa ere egingo. Eta gero behera joan ginen, abailetan, irristatuz eta murgilduz, eta, zorabioak hartuta, arrunt gaizkitu nintzen, mendi tontor handiren batetik behera ametsetan eroriko banintz bezala. Goi-goian ginenean begiratu azkar bat egin nuen ingurura. Eta aski izan nuen. Istant batean ikusi nuen zehaz mehaz non ginen. Moskoe estrongo zurrunbiloa 1000 laurden bat aurrerago zegoen. Baina hura etzen betiko Moskoe estron, zuk hemen ikusten duzun zirimola hau putzu batekoa ezten bezala. Non ginen jakin ezpanu, eta zer espero behar genuen, enuen leku hura ezagutuko. Gauzak ziren bezalakoak izanik, izumenez itxi nituen begiak. Betazalak elkarrekin lotzen zitzaizkidan, espasmoak jota bezala. Ez ziren 2 minutu baino gehiago pasatuko, eta bat batean olatuak txikiagotzen ari zirela sumatu genuen, eta aparrak inguratzen gintuela. Ontziak bira erdi bat egin zuen ababor aldera, eta tximista bezala abiatu zen gero norabide hartan. Une hartan bertan, ulu zorroz baten moduko zarata batek ito zuen uraren orroa. Ehunka lurrin baporek beren lurrina batera botata egingo luketenaren moduko zarata zen. Iritsiak ginen zurrunbiloa inguratzen duen aparrezko eraztunera. Eta pentsatu nuen, jakina, osinean murgilduko ginela ondoren. Osinaren barrenaldea ezin genuen ondo ikusi, bultzatzen gintuen lastertasun txundigarria zela eta. Belaontzia ez zirudien urperatuko zenik, aldiz, airezko burbuila bat bailitzan zioan olatuen gainetik, irristadan bezala. Istriborra zegoen zurrunbiloaren aldean, eta ababorretik altxatzen zen utzi berria genuen itsas zabala. Horma eskerga bat dardarka jarri, eta halaxe altxatzen zen itsasoagu eta ostertzaren artean. Harrigarria emango du, baina une hartan, osinaren ahoan bertan ginela, lasaiago sentitu nintzen inguratzen ari ginenean baino. Itxaropenik gehiago ez izatea erabakita, joan egin zitzaidan hasieran zoratuta eduki ninduen izuaren parte handi bat. Etxipenak sosegatuko zizkidan noski nerbioak. Harrokeria dirudi benetan ari natzaizu ordea, baina gogoetan hasi nintzen zeinen gauza handia zen modu horretan hiltzea, eta zorakeria zela nire bizitza bezalako uskeria zarduratzea, goikoaren ahalmenen erakusgarria zoragarria ikusteko aukera izanik. Uste dut lotxaz gorritu ere egin nintzela ideia hori bururatu zitzaidanean. Zirimolari berari buruzko jakin min handi batek hartu ninduen geroxeago. Sentitu nuen, benetan, haren zokoak esploratzeko desira, baita egin behar nuen sakrifizioa ordainduz ere. Eta lehorreko laguntza harrei ikustekotan nintzen misterioen berri eman ezina, horixe nuen penarik handiena. Ideia horiek, dudarik ez dago, bitxiak dira gizon batek noiz eta halako egoera batean buruan ibiltzeko. Orduz geroztik sarritan pentsatu izan dut burua ez ote zidaten arindu ontziak osinaren inguruan egiten zituen itzuliek. Beste gauza bat ere izan zen, berriz ere neure onera ekarri ninduena. Haizea geratu egin zen, ezin baikintuen harrapatu une hartan geunden lekuan. Izan ere, zerorrek ikusten duzunez, aparrezko eraztuna askoz ere beherago dago itsasoaren maila baino. Une hartan ordea gure gainetik zegoen, horma altu, beltz, eskerga bihurtuta. Ekaiz gogor batean ezpazara itsasoan sekula suertatu, ezin zara konturatu zenbaterainoko buruna asketa sortzen duten haizeak eta aparrak batera. Itsutu egiten zaituzte, gortu, ito, eta ezer egiteko edo pentsatzeko ahalmena kentzen dizute. Baina orduan, neurri batean behintzat, libre ginen horrelako eragozpenetatik, heriotzara kondenatutako gaizkileek litxarreria batzuk, kondena oraindik ziurra ez zenean debekatuak zituztenak, libre dituzten bezala. Ezin esan da zenbatetan egin genuen eraztunaren buelta. Jira eta jira aritu ginen, ordu betez behar bada, itsas azaletik baino areago itsas gainetik egan, indargunearen gero eta erdirago, haren barneko ertz beldurgarritik gero eta hurbilago. Denbora horretan guztian enuen uztaia askatu. Anaia beheko txopan zegoen, karelaren azpian ondo lotuta zegoen upelus bati helduta, huraxe baitzen aurreneko zarrapatu gintuenean ekaitzak eraman ez zuen gauza bakarra. Osinaren ertzera hurbiltzen ari ginenean, upela askatu, eta uztaian lotzera etorri zen anaia. Bere izumenaren hiltzorian, nire eskuak kapartatzeko ahaleginetan hasi zen, uztaia ezpaitzen bioi helduleku segurua eskaintzeko bezain bestekoa. Sekulan ez dut min handiagorik sentitu ahalegin horretan ikusi nuenean baino, une hartan erotuta zegoela ondo nekien arren, beldurraren ikaragarriak guztiz zoratutako gizona zela. Baina borrokan hasi ere nintzen egin. Ederki asko nekien ez zuela axola biotatik zeinek heltzen zion uztaiari. Hortaz,
Nire lekua utzi nion eta txopara joan nintzen, upelera. Ibiltzea etzen gauza zaila. Izan ere, ontzia seguru mugitzen baitzen, maila beti berean, zurrunbiloaren olatu eta mugimendu ikaragarriekin zabu eginez bakarrik. Ez al nintzen nire helduleku berrian kokatu, zabu ikaragarria egin genuen istribor aldera, eta zuzenean amildu ginen zulora. Otoitz isil labur bat egin nion jainkoari, eta dena bukatu zela pentsatu nuen. Beheraldiaren zorabioarekin, oharkabean estutu nituen eskuak upelaren gainean, eta begiak itxi nituen. Zenbait segundoz, berehalako suntsitzea espero bainuen, enintzen begiak zabaltzen ausartu, eta harritu ere egin nintzen ez nenbilelako uraren kontra heriozko borrokan. Baina han joan zen une bat bestearen ondoren, eta bizirik nengoen oraindik. Erortzearen sentipena eten egin zen. Eta ontziaren mugimenduak gaurreko bera zirudien, alegia, aparrezko eraztunean geundenean bezalakoa, ontzia lehen baino makurtuago zegoela izan ezik. Adore hartu, eta begiak ireki nituen ostera. Inoiz ez dut ahaztuko nolako beldur, izumen eta miresmenez begiratu nuen nire ingurura. Ontzia zintzilik geratu zela zirudien, magiaz bezala, bereantzko bidearen erdian, zirkunferentzia izugarri handia eta sakonean harrigarria zen inbutu baten barruko azalean. Inbutuaren horma guztiz leunak ebanoarekin nahastuko ziren, baldin eta lastertasun beldurgarriaz jiratuko ezpalira, eta argitasun dirdaitsu fantasmagorikoa igorriko ezpalute, zeren ilargi betearen izpiak, lehenago deskribatu dudan odeien arteko soilune biribiletik irten da, urre kolorezko uholde loriagarri bat osatuz sartzen baitziren horma beltzen artetik, eta baita askoz beherago ere, osinaren bazter barrenekoetaraino. Ezeri erreparatzeko ere nahastu egia nengoen hasieran. Handitasun ikaragarriaren eztanda besterik ezin nuen ikusi. Neure onera itzultzen hasi nintzenean ordea, begiak berez joan zitzaizkidan beherantz. Osinaren azal makurtuan belaontzia zintzilik zegoen moduagatik, eragozpenik gabeko bista nuen norabide hartan. Gila galgatua zegoen, hau da, ontziaren gaina paralelo zegoen uraren planoari buruz, baina ura 45 gradutik gorako angeluan zegoen makurtuta, eta, hortaz, alboratuta geundela ematen zuen. Hala baina, konturatu nintzen enuela askoz neke handiagorik hartu behar neure buruari eusteko ontzia zuzen balego baino. Biratzearen lastertasunari zortzitzaion hori ikuste. Ilargiaren izpiek osinaren azkenera iritsi nahi zutela irudi zuen. Hala ere, beha osorik biltzen zuen laino trinkoa zela eta, ezin nuen ezer ondo bereizi. Ostadar bikain bat ageri zen lainoaren gainean, musulmanen ustez denboraren eta betikotasunaren arteko bide bakarra den zubi estu eta kulunkari hori bezalakoa. Laino hori, edo bitxa, inbutuaren pareta handien elkar jotzeak sortzen zuen dudarik gabe, behean elkartzen baitziren denak. Baina laino hartatik zeruetara igotzen zen ulua, hori enaiz deskribatzen ausartzen. Goiko eraztun aparrezkotik osinera bertara erori ginenean oso urruti joan ginen maldan behera, baina ondorengo beheraldia etzen inola ere aurrenekoaren parekoa izan. Jira eta jira aritu ginen, ez mugimendu uniformeetan, zabu eta astindu zorabiozkoetan baizik. Zabu eta astindu haiek iarda gutxi batzuk mugiarazten gintuzten zenbaitetan, eta besteetan berriz zurrunbiloaren jira osoa eginarazten ziguten iaia. Beherakada, bira bakoitzean, motela zen, baina erraz antzemateko modukoa alere. Era horretan gindoazen ebanozko isuri zabal hartara begiratuz, laster konturatu nintzen gure ontzia etzela zurrunbiloaren barruan zegoen gauza bakarra. Itsasontzi puskak ageri ziren gure gainetik naiz azpitik, egur masa handiak eta zuhaitzen borrak, eta bestelako gauzak ere erruz, txikiagoak ordea, etxeko altzarien puskak, kutxa hautsiak, upelak eta oholak. Aipatu dut lehenago ere nire hasierako izu laborrien lekua hartu zuen jakin nahi naturaren kontrakoa. Nire patu beldurgarrira hurbildua hala, jakin nahi hori hazi egiten zela ematen zuen. Begira jarri nintzen, interes bitxiz, inguruan zebiltzan gauza ugarietara. Zoratuta behar nuen egon, zeren dibertsioa ere bilatzen bainuen, beheko aparraren alderako jaitxialdien lastertasun erlatiboen gainean gogoetan. Izei zuri horrek, aurkitu nuen halako batean neure burua esaten, horrexek jauzi egingo du hurrena eta horixe desagertuko da, eta gero zapuztuta geratzen nintzen, ikusirik lehenago desagertzen zirela, zuhaitzari aurrea hartuta, salgai ontzi holandar baten hondakinak. Azkenean, era horretako hainbat saio egin ondoren, eta denetan huts eginik, hortaz ohartzeak alegia, huts egiten nuela beti, beste hausnarbide batean abiarazi ninduen, eta zangoak berriz ere dardarka jarri zitzaizkidan,
eta taupada lasterrean hasi zitzaidan ostera bihotza. Etzen ikara mota berri bat nigan hainbesteko eragina izan zuena, itxaropen zirraragarriago baten sorrera baizik. Itxaropen hori, partez, memoriatik sortzen zen, eta partez ikusten ari nintzenetik. Gogora etorri zitzaidan, nola, Lofodengo kostaldean barreiaturik, era askotako gauzak agertzen ziren, Moskoe Stromek beretuak gaurrena eta egotziak gero. Gauza gehienak txiki-txiki eginda egoten ziren, modu harrigarrian. Marraskatuta bezala eta espalduta irteten ziren, halako moduan nontzoz mordoa baitziruditen. Baina gero garbi-garbi gogoratu nuen nola izaten ziren gauza batzuk batere desitxuratu gabeak. Diferentzia hori ordea ezin nuen esplikatu, ez pazen pentsatuz guzti zirentziak gertatu zirenak zirela gauza espalduak, eta besteak berriz itsasaldiaren beranduko aldi batean sartuko zirela zurrunbiloan, edota, zerbaitengatik, sartu eta hain mantso jaitsi zirela, non ezpaitziren ondoa ukitzera iritsi itsasgora edo itsasbehera baino lehen, zer tokatzen zen. Iruditu zitzaidan, kasu batean zein bestean, gauza haiek zurrunbiloak berak itzuli ahal izan zituela itsasoaren azaleraino, eta ez zutela lehenago ondoratuak edo lasterrago irentsiak gertatu ziren enpatu bera pairatu. Aldi berean, hiru gauza garrantzitsuzo hartu nintzen. Lehenik, arau orokor gisa, zenbat eta handiagoak gorputzak, lasterragoa izaten zen haien beheraldia. Bigarren, neurri bereko bi masaren artean, esferikoa izanik bata, eta bestea beste edozein formatakoa, esfera jaisten zen beti lasterrena. Hirugarren, neurri bereko bi masaren artean, bat zilindrikoa bazen, eta bestea beste edozein formatakoa, motelago ondoratzen zen zilindroa. Nire ihesaldiaz gero, frankotan hitz egin dut gai honen gainean gure barrutiko eskola maisu batekin. Eta harengandik ikasi dut nola erabiltzen diren komatxo bikoitzak zilindro komatxo bikoitzak eta komatxo bikoitzak esfera komatxo bikoitzak hitzak. Aresek esplikatu zidana ahaztu zait ordea esplikazioa, ur azalean zeuden pusken formaren berezko ondorioa zelan ikantzeman nuena, eta erakutsi zidan nola zilindro batek, ur zurrunbilo baten azalean, erresistentzia handiagoa jartzen dion ondoratzeari, eta nekezago barneratzen den, neurri bereko gorpuz batek baino, edozein delarik ere gorputz horren forma. Bazen beste gertaera harrigarri bat ideia horiek biziki sendotzen zituena, eta ziurtatzeko grina piztu zidana. Izan ere, upela zirudien gauza bat gainditzen genuen jira bakoitzean, edo ontzi baten bela zurruna edo masta, eta haien antzeko beste asko. Eta non konturatzen naizen ezen, zurrunbiloaren zoragarria ikusi nahian begiak zabaldu nituenean, lehen gure maila berean egondako gauzak, gu baino askoz ere gorago zeuden oraingoan, eta ez zuen ematen askorik mugitu ziren ikasieran zeuden lekutik. Enuen zalantzarik egin. Heldutan engon upelera estu lotzea erabaki nuen, ura karelpetik askatu, eta upelean lotuta uretara jauzi egin. Keinuka, gugandik hurbil zebiltzan upelak seinalatuz, abisu egin nion anaiari, eta ahal nuen modu guztietan ahalegindu nintzen nire asmoak adierazten. Azkenean iruditu zitzaidan ulertu zuela nire ideia. Baina, ulertu ala ez, etsipenez eragin zion buruari, eta uko egin zion uztailaren ondoko leku hartatik mugitzeari. Ezin iritsi nintzen berarengana. Larritasunak ez zidan atzerapenerako betarik ematen, eta hala, borrokaldi laz baten ondoren, bere patuari jarrai zekion utzi nion. Upela karelpean estekatzen zuten uhalez baliatuz, upel hartan bertan neure burua lotu eta jauzi egin nuen itsasora, duda mudatan ibili gabe. Espero nuen huraxe izan zen emaitza. Istorio hau neroniari natzaizu kontatzen, ikusten duzu handiki es egin nuela, eta nola ere badakizu. Aldez aurretik asmatuko duzu beraz esan behar dizudan guztia, eta, hortaz, labur amaituko dut nire istorioa. Ordubete edo pasatuko zen ontzia utzi nuenetik, eta halako batean, ni baino askoz beherago joan ondoren, ontziak 4 edo 5 bira egin zituen segidan, oso laster, eta, nire anaia maitea berarekin zeramala, zuzen murgildu zen, bat-batean eta betiko, beheko aparraren kaosean. Ozta jaitxia zen lotuta nengoen upela osinaren ondoaren eta ontzitik jauzi egin nuen lekuaren arteko distantziaren erdia baino beherago, eta, hartan, aldaketa handi bat gertatu zen zurrunbiloaren nolakoan. Gutxitzen hasi zen inbutu zabalaren alboen malda. Zurrunbiloaren birek indarra galtzen zuten pixkana. Mailaka, aparra eta ostadarra desagertu ziren, eta osinaren behealdea goratzen ari zela irudi zuen. Zerua oskarbi zegoen, desagertua zen haizea, eta ilargi beteak distiratsu argitzen zuen mendebaldean,
Lofodengo kostaldea begien bistan nuela, itsasoaren azalean agertu nintzenean, Moskoe estrongo osina egondako lekuaren gainean. Barealdiaren ordua zen, baina, urakanaren ondorioz, olatu izugarrietan altxatzen zen oraindik itsasoa. Olatuek bultzatu ninduten estrongo kanalera, eta minutu gutxian kostaldera heldu nintzen, arrantza lekura. Itsasontzi batek jaso ninduen, nekeak lehertuta, eta desagertua baitzen arriskua. Izumenaren oroitzapenarekin hitzik egin ezinik. Lankide zaharrak nituen ontzira igo nindutenak, eguneroko lagunak. Eninduten ezagutu ordea, espirituen mundutik etorria ezagutuko ez zuten bezala. Bezperan belbeltza nuen ilea, eta orain ikusten duzun bezain zurian ekarren. Aurpegiera ere guztiz bestelakoa omen nuen. Kontatu nien nire istorioa, baina ez zuten sinetsi. Orain zuri kontatzen dizut, baina ez dut espero Lofodengo arrantzale alaiek baino errazago sinetsiko duzunik. Panel dokumento bat.